just a perfect day. Drink sangria in the park, and then later, when it gets dark, we go home. Un homenaje para los que nos hemos cruzado con él en su vida durante más o menos tiempo. Yo, desgraciadamente, durante muy poco tiempo. Un adiós donde participarán a continuación los amigos del alma. Gaur, gereziondoa lertu eginda Asier. Miretxita nago ari begira. Hainbeste lore ditu, egan aterako dela dirudiela. Jose Mari Gabiriak, gure lankideak, testu hau irakurtzea nahi izan du. Zoriontsu, Lu Gaztelu eta Lulari esker, Lu Andrea, Gaztelu herria eta Lula txakurra. Horra hor Asier, irutasun magikoa, zure bizipozaren auspo eta akullu. Simon ezin izan da etorri. Itzen funambulista, kontzeptuen sastre eta ordenaren desastre, lagunen masixatzaile, ispilu bakarraren austaile, egitasmoen zu emantzaile, kritikaren auspoa, azalpenen arbela, gauza txikien horbela, besten diskurtsoen jostun, kameren primadona, lapikoen astintzaile, artearen pintzel, izarretan euskaltzale, errealizatzaileen burukomin, argiztatzaileen itzar kontorsionista, boterearen karatxo, jakibin zurrupatzaile, jarreren Marlon Brando, gure herriko aitapontea bat, aitapontea bi, aitapontea hiru. Era un buen amigo, era un gran amigo. Era delicioso estar con él, por dos cosas. Nos veíamos poco, pero yo creo que nos queríamos mucho. Como decía, era un gran amigo y era delicioso estar con él porque se aprendían muchas cosas siempre y además se comía bien. Bisita motza izan da Gaztelura egin diguzuna Asier. Oso gogoan geratuko zaiguna ordea. Plazerra izan da gizon handi eta dotorea ezagutzea. Muixo handi bat, Luisa. Gazteluko zure auzotarrak. Kontuak kontu, aitortzen diat beti miretsi izan dudala, ire idazkera ez ezik, ire gerlari izaera. Euskal saltsa guztietan, aitzindari eta tiraka aritu behar etxigaitz hori. Bueno, Asier, aio esateko garaidek, Leaburu Gaztelu aldetik. Sustrai sendoa gutxi dituk eta egin nahi du nahi jarri dio garbiz. Bidea zein den, bestea beste behintzat. Asierrek idazleak asko estimatzen zitun eta bada bat bereziki estimo handian zuna, frantsesa bera, Mari Darriusek izenekoa ez dagona gaur hemen, eta hitz batzuk bidali dizkigu frantsesez eta euskeraz irakurriko ditugunak ere bai. Asier oso gizon importantea izan zen niretzat, lagun handi bat, nire alderdi euskalduna berreskuratzera bultzatu ninduena. Nire hizkuntzarekiko eta nire herriarekiko harremana berreskuratzera. Muga eraitsi zuen, zera esan zidan. Zu euskal idazlea zara, barraskilo den bezala. Asier, launa, euskalduna, abertzalea, benetan, bihotzaren erditik eta sukaldaritzaren barrendik eskerrik asko Asier. Asko laundu du eta beak induna da izan du gure sukaldia aberastu, berak indun lanakin. Gubilek hemen gaude bezala, denan jabe egin gea, denan partetikan eskerrik beroenak eta beti bezala Asier ez dugula inoiz aztuko. Guekin egongo da beti, bilotzian eta mila esker, agur Asier. Zuzeu zen bere ametsa handi bat, bere proiektua, hastapenetatik indarrez bultzatu zuena, konbentzitu gintuen Google ere, konbentzitu zuen Mikel Asa, konbentzitu zuen Josu Erguin, konbentzitu zuen Urko, konbentzitu zuen Ritxi, Beñat, Anartz, Iñaki Larrañaga ere,
konbentzitu gintuen bere proiektua etorkizuna behartzuela izan. Eta hemen balego konbentzituko zizuen zuei ere, seguru nago, aipatu zizuela behin edo behin bertan idazteko. Eta guk egin dezakegun bakarra da zuzeuko lantaldetik bere proiektu horri jarraipena ematea. Nobelak, ipuinak, antzerkia, askotako artikuluak eta gidoiak idatzitakoa da Asier. Idazle zen oso berezikoa. Eta suerte handia izan dut, bere azken 3 nobelak argitaratzen lagundu diodan editorea izan naiz. Asko ikasi dut berarekin. Nik uste denok estima handitan ditugula, berak egin dituen lanak, ez bakarrik idazle bezala, baizik eta literaturaren alde, idazle guztien alde horregatik. Berarekin lan egin dugun guztion partetik, ni idazle ez naizen arren, nire lagun ere badiren idazle guztion partetik, agur bero bat, ez adiorik mon ami, gurekin segituko guztu gure literatur bidea. Eskerrik asko Felix, eskerrik asko Lolita, Sara eta Jonte. Hizkuntza batzuetan, Adan izenak gizon esan nahi du. Gaurkoan esan nahi du Asier Etxeberria. Bere heriotza Adanena bezala irudikatzen dut, bizitzarekin bakean, egindako lanarekin pozik, hurbilekoak inguruan zituela. Egon bedi, bizi bedi Asier Etxeberria gure gogoan. Bihar grabazioa dugu eta azkeneko irakurketak egin behar. Nobedaderik bada deitzeko. Gainontzean, bihar goizean, Kur Galerian, Juanmaren Abaroan. Ez ahaztu, zapatak txukun-txukun ekartzen, gogoratu dio Jolandak. Bizkar zabala ikusi dugu partitzen, motxila alde bakarretik heldua duela. Biharko saioko aurkezpenean zein irudi, zein hitz, erabiliko dituen hausnarrean imaginatzen dugu. Esku batez adio egiten duela. Akaskaiz, pausaje luzez egin du kanporako bidea. Orain dela gutxi idatzi zidan Asierren mezu bat, nire poesiaren antologian ezelako sorterriko koplak agertzen. Justu neure hile eta egunerako eskatuta dudan kantua esaten zidan. Erantzun nion, neure hiletan espero nuela bera, nahi zuen abesteko. Enuen uste hilgo zenik, ekinean bizi zelako. Aspalditik ari zen borroka desesperatuan minbiziarekin, baina beste borroka guztiak utzi gabe. Egunean irakurtzen, lagunekin gozatzeko jaten, alzuen idazten, ausardiaz ematen eritziak honetaz eta hartaz, nirekin ere borroka batean ari zen. Nahi ninduen atera telebistan edo interneten, jakinarren nire olaren kontrako azala guzti hori. Proposamen bitxien ondoren esaten zidan. Aurrez ezagutzen diat ire erantzuna, baina ikere ezagutzen duk nire egoskorkeria. Hala ere, estimatzen nuen Asierren egoskorkeria. Inork ez zidak eskertuko, baina oso harro nagok esaten zuen. Zautrelagatik, zuzeugatik eta beste gauza askorengatik. Oso oker zegoen horretan, inork ez dio eskertuko esatean. Borrokan, ibili beharko zuen, oztopoak izango zituen, baina seguru nago askok eman dizkiotela eskerrak bizirik zegoen artean. Eta seguru milioiek eskertuko dizkiotela geroan egin deutzi dituenak. Horixe da nik orain esan nahi dudana. Asier, eskerrik asko. Oianeko pagoak blai, aideratu ziruelai, ostadarraren agian dira, hirurak pausatu nahi.
hirurak pausatu nahi. Larrozak dira gorriak, edo beste lantxuriak, agitzez ederragoak dira, neskatilaren irriak, neskatilaren irriak.